Esle da Euskadiko software libreko enpresen elkartea. Eta sortu ginean ja duela 17 urte, 2005 urtean. Gasteizen sortu ginean, 17 enpresa batu ginean, eta gaur egun ja bagaude 30-etik gora. Lan egiten dugula softwarekin, eta software askea dela. Eta gaur egun ja ez bakarrik softwarea da, ekosistema da, datu irekiak, dira hardware irekia, eta ezaguera irekia, teknologia irekiak orokorrean. Eta horrek bultzatzen pixka bat berrikuntza, digitalizazioa eta software garapena beste enpresa guztiei zabaldu nahian, sektorez berdinetako enpresei. Nekazaritzatik hasitza, industriara o zerbitzu aurreratuei. Software libreari esker, kodigoa dakasunez, egin dezakezu deitzen dena lokalizatu, hau da, gure kasuan, euskeraz ipini, ero beste hizkuntza gutxitu batuetan, galeseraz, bretoneraz, o edo zein hizkuntzatan. Beste software itzian ezin duzuna egin, beti zaude menpe, ea noiz jabeak erabakitzen duen software hori euskeraz ipintzea. Errekurso aldetik, gero beste kontua da erabiltzea, ez? Baina nik uste dut errekurso asko ipini direla euskeraz beste modu baten ezinezkoak izango liatekenak. Eta badaude ez bakarrik Esle software libreko enpresen elkartea, baita ere erabiltzaileen elkarte batzu daude, eta horiek ere bultzatzen ari dira, bai jokoak, o bai eguneroko bizitzan erabiltzen dugun software hori euskeratzen. Eta ematen du baliabideak, behar ditugun baliabideak, hor uste dut asko aurreratu dela, eta azkenengo urteetan, bai eta adimen artifizialean eta alako teknologi esker, nik uste dut euskararen presentzia nahiko ona dela gure mailarako, gure tamainarako. Nik uste hori dela pixka bat, nola guk eleanitza garen, euskaldunok moldatzen gara gazteleraz, frantsesez eta beste hizkuntza batzuetan, askotan ez gara jabetzen ze garrantzia duen detaile txiki hori euskeratzearena gero gure presentzia handitzeko eta emateko, gutxienez garenak garela. Munduan dauzen eragile handiak teknologian erabakiak hartzen dute segun eta zenbat erabiltzaile euskaldun dauden. Guk euskaldunok ez badugu erabiltzen softwarea mugikorrak euskara esango dute, ez dakit Googleen, Amazonen, halako erraldoietan, ze euskaldun gutxi daude zarean. Eta ez gara ingutxi, ez gara asko, baina ez gara ingutxi. Kodezintaz da, enpresa bat baita ere software librearekin lan egiten duela enpresen eta zerbitzuen digitalizazioan laguntzen, batez ere internet munduan lan egiten dugu, gure oindala 20 urte sortu ginean eta gara 21 lagun, eta saiatzen gara pixkat gure euskal ikuspuntutik ere laguntzen enpresei digitalizazio bide horietan, eta gure inbentuak eta gure softwareak ere ateratzen mundura, bide, oza, euskeraz ateratzen dugu, lan egiten dugu, kodea eta lenguai universalean dihoa, baina baita ere hemen arrakastra duten produktuak Euskal Herritik mundura zabaltzeko asmoarekin egiten ditugu. Kodezintasen sorrera hori izan, ez? Baldin bagara software librea aprobetsatuz beste hizkuntza batea euskerara lokalizatzera, hor asko irabazita daukagu eta ezaguera bat eta teknologia bat menperatzen dugu, eta hortik sortu ginean. Azkenengo hiru urteetan, behintzat euskal mundua egunean main jokoa nahiko ezaguna eginda, eta dagoeneko 180.000 pertsona jokatu dute denboraldi batean obestean egunean behinen, eta pozgarria da, esan nahi du, euskeraz ere euki dezakegula produktuak, gure ez bakarrik enpresetan, industrian, baizik eta gure aizialdian ere erabiltzeko. Azkenean telefonoan oso aplikazio gutxi izaten ditugu, eta horietako bat behintzat 180.000 euskaldunen telefonoetan hor egonda, eta guposi gaude. Bada, kuriosoa, egunean behinen jokalarien artean ere, bakarrik eguneko
hogeita bosta inguru daka telefonoa euskeratuta. Gure enpresak nazioartean daude, askok saltzen dute, 80% baino gehiago kanpoan, dakate baita ere enpresak kanpoan. Hizkuntza kudeak eta hori ez da erreza. Oztopak hortik egon daitezke, oztopoak, baina bueno, gaur egunean esan dugun bezala, ba, kudea daitekela, uste dut, ba, egon daitekela erabiltzaileak bereien softwarea, bereien dokumentazioa euskeraz dakatena, eta enpresa berak baldin badaka Txekian, o Estatu Batuetan, o Mexikon, o Txinan delegaritza, hangoak lan egingo dute, o txineraz, o inglesez, software eta dato berdinen gainean. Orduan, gero eta errezagoa da, eta baita ere adimen artifizial eta itzulpen gintza automatikoari esker, ba, gero eta errezagoa dalakoan, ba, itzulpen horiek egitea eta bakoitza bere hizkuntzan lokalizatuta, alde batetik ba, kontzientziazioa, bestetik hau pizkat areagotzea eskakizuna eta indartzea lobby nahi baduzu hitza erabiltzea egiteko hornitzaileekin, eta bestetik geure artean ere ba, soluzio berriak eta elkarlanean guk software librean bueno, eta dozein tokitan ez, ba, badakagu ohitura auzolana egiteko eta gauzak aman komunen egiteko, eta nik uste Indeusek ere lagundu dezakela horretan. Ikusten ari gara, Indeus ekimenean enpresa ezberdinak batzen ari dira eta aman komunean ipintzen beraien arazoak eta irtenbideak, soluzioak ere elkarrekin topatzea asko zerrezagoa da. Uste dut euskara balioa eman dezakela gure enpresei, ba, bai, kohesio aldetik, nortasun berri bat emate aldetik, badaude hor faktore batzuk, ez bakarrik gure barnean, gure nortasuna, gure identitatea enpresa bezala adierazteko, baizik eta ere kanpoan, irudia eta badaude enpresa euskaldun batzuk hori bultzatzen eta erabiltzen ari direna. Gure ba, Basque industri hori eslogan bezala hartu daiteke, baina baita ere errealitate bati erantzuten di. Aurkezten zara munduan euskalduna eta segunez euskeraz lan egitearen balioarekin. Desberditzen zaitu munduan zehar dagoen aukera anitz horretan zure nortasun bereizgarri propio batekin.